Zestoa albiste gune bilakatu da atzo ezkeroztik, inerten depositoa herriko osin beltz arrobian jartzerekin ados daudenak aurkitu ditugu bertan. Ondo, hori lehenu jarri berzen. Bueno, gaizkiaz, nuna jarri berduta. Eta segurtasun baldintzak betetzen badira, herriak hain beharrezkoak dituen lanpostuak ekarriko dituela uste dutenak. Eta herria lanpostu sortzeko, porque hor lan asko emerko hor eta herri hontan jende asko lanik gabe. Baina bada baita albistearekin kezkatuta dagoenik inposaketa dela diote. Dena inposaketa besterik ez dago. Eta herriari zergatik ez zaio ezer galdetzen. Inguru giroa babestearen aldekoek orain zabortegia ekartzen dutela diote. Oso ekologista emateu egala jartzen azkenengo momentuan, beste alde batetik dana bera botatzeu. Eta bada baita naita ere inerten depositoa jartzerik ez dutela izango dioenik. Urbanismoko plan generalak ez du zea hori ematen, aukera hori ematen. Guzti hau ikusita, herria lasaitu nahian alkateak zera jakinarazi du. Ez deula ingo herritarrantza kaltegarria dan ezer, eta oso ondo bermauko deula, honea etortzen dana, izatea, kaltegarria ez dana, toxikoa ez dana. Herritarren zalantzak argitzeko batzar irekia egingo dute herrian arratsaldean, eta bertan izango da Iñaki Errazkin ingurugiro diputatua.